Kaixo arratsaldeon ikusentzuleok deizuela, Iarriztik gaur arratsaldez, larunbat arratsalde honetan Plaza Berri pilotalekutik beste bi partidarekin gaituzue binakako txapelketa nagusi honetan, gaur lehenengo mailakoak ariko dira lehenik eta promoziokoak bigarren partidan. Lehenengo mailakoak Gorriz, gaur Barrokal eta Perez izango ditugu. Sailkapenean lehenengo postuan ditugu oraindik. Eta Oskoz Arrastia berriz, Urdinez gaur beste puntu baten bila, 3. postu hortatik gorantz egiteko. Eta Laister hasiko dira jada, pailea Maite hurbildu zaie. Eta onduan dekat, Iera Agirre Iturriaga, txaldeon. Txaldeon, oiena. Bueno, Iarriztik, lehentxen komentatu berri deu, 4. aldiz hemen pilotaleko hontan etorri garenetik, 3. aldiz txapelketa, binakako txapelketa honekin. Pilotaleku edarra, baina aurreneko aldiz jokatzeko pixkat baitu honek berezitasunak. Ez esango izu dutez, aurpegi, txamponan bi aurpegik bizituta hemen alde batetik, partidu onain da irazita, eta beste alde batetik, disgustu onditxo marrare bai elkarrekin ez, eta egia da pilotaleku berezie dela oso polite jokatzeko ikusten duzunen ez, nolakoa den, ze xarma dauken, gustora etortzen dela, baino joko aldetik pilotalekura jartze batzutan kosta egiten dela ez, eta orduan, ikusiko da gaur nola egokitzen dien lau pilotarik. Hoi da, hemen laukote hontatik, Sanber, maili deula jokatuta dago bakarra, eta aldetxo hori izango du gaur. Aurkezpena egingo dugu momentu ditu bestera. Aurkezpen lanetan nahi zaizkigu hemen pilotalekuan, frantsesez, guk alde hortatik ni bintzat ez dut zer ulertzen, baina hoxe, Gorriz esan da bezala Barrokal eta Perez izango ditugu, eta Urdinez berriz, Oskoz eta Arrastia. Guk pilotarik entratzeko ez, azkenen esan duzuna, azkenen hemen, guain kasu enten frantsesez aizen eta hortan guk gutxi dakigu ez, eta bintzat izenak entzuten nahi die guain eta horreino bai. Epaile lanetan, Maite... Denatan ezaunen bera igual hemen ez, azkenen inbeste urtetan pilota mundun. Hemen bai jokatu da bai palan eta bai eskuz. Eta gaur, epaile lanetan. Hortxe partida hogeita bira, ze partida ikuste den aurreko hastean. Lehenengo bueltako partida. Hori da, egokitu dela ez, itzuliko lehen partida amaierako partidun berdina izatea. Tolosan oso partidu gorra izan zen, oso ongi jokatu zuen lau pilotarik, aukerakin bukaera arte bi bikotek irabazteko. Baina egia da, fuertexo ibiliziela Mai eta Alejandra ikusko du gaur, zer gertatzen. Hortxe Maiek lehenengo sakearekin partidari hasiera. Airez, leherantzin leirek, eta guain utxa, Maiek. Hortan antzekotasune ez, Tolosane Mai hasieran ikusi ginen ez, erasoan hasi eta bizpairu pilotak bera alde intziola edo txapara, oin arte bezala.
eta gero berriz bigarren zatin askoz hobeki moldatu ziela. Bai, jokun beti gora nabarmen nintzen, Alejandran laguntza bikainakin, eta gaurre horren bila jongoie. Tentsio hori antzematen da, azkenen plaza berrie da, hobeki ezin liteke esan, eta gero xarma berezi horrekin eta jendeare hurbildu dela pilota lekura, giro erra daukeu, orduan, dena elkartzen denen, pilotarik beti, baina kasutan tentsio gehi izaten da, ongi jokatu nahi dozo, erakutsi, barrun daugezon hori, eta lau pilotarengan ikuste tentsio hori antzematen dela. Hauxe, barroko nerbide gobeto kudatzaitunak. Aztartutako pelota ekarri Magik, Leire sartukoa jokuan, atzera errasteak eskatu da Magik, izango du, atzera bizi. Bai, egia dena da, ematen du pilota lekura etortzen zaren, igual hainbeste zelako aterako pilota eta hola, eta bote arroa hartu dezakela, baina azpitik ibiltzen den tira egiten du pilotak, horre azpitik ibiltzen badu pilota eta Magik saketik asmatzen badu pilota atera egiten da, eta goin deja da bikaine Magin eskutik. Oso ona, Magin eskutik deja da hoi, eta bai hor erasuen pixka da asmoatezko mina honire ilekeela. Eta zabala honetan akorratzen ez zabalaldotan desenteti datzula eta hor mina hondiren laikela. Hala xe da. Akorratzen bai. Bai, uste duzunen, hortzaudela beti eskubira aldea, beste pauso bat exigitzen zuen, eta egia dena da erasorako pilota lekue dela. Defentsan ez lanak oso horreixak izaten hemen, eta erasoan berriz asmatzen dunak mina hondien dezake. Talde hortatik Magintzat. Bai, mandua beak baldin mauke horretik, mina hondien laikela bi eta bat markagailuan, gorriak aurretik. Bai, jartzea pixka kostatzen delako eta pilotarik ikusko hasiera honetan Maia egoin gertatu zaion bezala pixka bote hartu ezkerparetatik nolateatzen den, pixkat kontu zibili behar den pilota lekue da. Bai. Eta pelotaka da desenteko tanto bat partidun sartu eta pixkate egokitzatzeko ona izatea, momentu nazkartxo dikozte. Maia sartukoa, zabaldu nahita, erantzun airez Leirek eta ez, hor erasoa jonda hor airez Maia. Bai, azken aldi ikusi du Maia behin baino gehiotan bolea sartzen ez, askotan lehengoan Tolosan asko sartu zen, eta mina intzun jokaldi horrekin. Oengoan ez eskun behar bezala sartu, baina azken aldin egia da jokaldi horrekin emina iten nahi dela. Horxe binakoa markagailuan, Leire sakera. Sakea bazartuta, atea zaio ezkerrez erantzun Perezek. Zabalera deja da, hor da Maia, atzera Leirek. Alejandrak ezkerrez arrotu, zabalduz arrastiak, atzera. Atzera Maia eta Alejandrak beste hainbeste, arro luze. Maia sartuko bazartutako pelota hoi, Maia aukera bain, oso atzera dator, Amaiai nahi baitzaen gehitxo atazaio, eta ez da iritsi hoi. Bai, hor ikusi da, esaten ginuna, azkenen Amaia hor pauso bat atzea gehioin beharra zeuken ez, uste baino gehixotiatu dio. Eta nik uste horrekin kontu zibili beharko duela ez, hasieran ematen doa ez dela inbeste atako pilota ez dela inbeste ibiliko, baina ematen zaionen ateiken da ez, eta hor kontuz ibili beharko duela pilotarik. Bai, emandako pelota zan, so bizi eman dio Maik eta hor atzea daka etorrita tira itxeu. Bai, eta piskat.
beste ezaugarri bada ez, publikoak eukitzen duen isiltasun hori jokatzen dauden bitarten, ez? Jende asko etorri da hemen partidu ikustea, baina egia da, tanto jokatzen duen bitartean respetu handi izaten duela eta ez dela ia ezer entzuten, ez? Bai, hor frontera zonbuzkaldea, isiltasun handia bizitea bai. Eta gero beste ezaugarri bat, hortxe ez, haitzen du tantoro zenbatizten adieraziz horire neztu ikusten ez, eta hemen egia da tantoro esaten duela bozkoraiutik zenbat dizten markagailu. Markagailuan, Barrokal eta Perez 4 eta 2 irabazten momentuz. Alejandrak, luze, erdi-erdia Leirek bastartu eta entzaio Amaiek atzeratuz. Amaiak gozo atzeratu pilotaka ona, ekarri Alejandrak. Atzera esku bizkarreko da Alejandra. Leire sartukoa jokoan, atzera honeke, bastartuz. Alejandrak, ekarri. Amaiak eskatu, atzera. Beste pilotaka behar bat. Atera intzaio Alejandrak, baina ezkerrez. Erantzun. Atzera zabalduz, Maia etorri da launtzea. Bildu eta bikain bastartu. Atzera Alejandrak. Leire sartukoa, bastartik. Atzeratu. Maia txokoan luze. Boleaz. Nahi bezen ere iztu sartu. Atzera Leirek. Alejandra Zabalea alejada, hortzan, Amaia baino ondo botata, Antzeman dio, eta ikusite oso azkarra bitu dela ikusi dut, atzetik bat zila, eta ustean iritsiko zela ez, ezkenen, oso ikusi dio jokaldie. Azken pauso luze egin du, baino. Baina hor pixkoat esekiliberatutan ikuste horreka pixkoa galdu dola bukaeran. Bai, eta aurreko asten ikusi geno ez, Tolosan elkarren aurko eta bi pare bat izan zituen Ola Zabalin indakok eta hor, nik uste eta diziola. Bai, bakarra osongi botatako jokaldia izan dela ez, Tolosan ikusi ginen egia esan duzun bezala, baina guaingoa bereziki ongi botatakoa. Olea, zerantzun dio Leirek, sake horri, atzera Amaiak. Luze, pelota. Maia atzeak etorri, launtza. Maia luze, bastartuz. Maiak karri, beste aukera Maientzako. Luze azpitik manda dator. Ekarri baino, Zabalegi Amaian pilota moitzen pilota bikote gorri, Leire bate aukera ikabe daukea, oso luze jokatzen, pilota oso ongi moitzen, abiadurakin, alde batetik bestea dabilkie, pilota, eta bieko oso ongi, bai Alejandra atzetik, bere oso onginez, eta Maire bai, eta urdinek, saiatzen ez, baina defentsalanen dabiltze Amaia asko behartzen du eta Leire aukera oso gutxikin, eta ikusten dena da Leire sartu beharra daukela, edo erasora pixkoa pasa beharko dola bikote honen aurren, bestela okin bakarrik defenditzen haitzen zanen zaila da, ez? Alde batetik beste biltzen zaitue, ikusi zen lehengo partidune maiten da kontra bera, eutxi zioa, baina zenbateko lana egin bartzuen defentsan, zer, bai, etekinen bat ateratzeko, eta erasora pasatzen ez baza momentun baten, bikote gorra da. Aurreiteko oso gorrak dira, eta bai, Leirek, ondik aukeraik sortu ezin da, inezin da, euki ezin da dabil, eta ja. Bai, gaina hasiera oso ona eman dioa, nik uste indartxu sentitzen dela konfiantzakin badaudela, ez? Eta azkenen pilotari bat konfiantzakin da honen oso arriskutsue da. Eta bakarrik ja berez jokatzen duzuna,
Baizik eta buruk baiezkoa esaten du nortan, beste postasun batekin, nahi pilotan beste bisitasun batekin, biek gainea, eta hori kantxan transmititzen du, eta horren aurren arerioak daukeu lana hori pixkat desaktibatzen. Hortxe Magik beste sake bat. Atzera eskubidez entzungo dio Amaiak, Alejandrak ezkerrez Leire sartukoa, hortxe moztuta, atzera Magik, luze Amaiak, pilotaka da edarra, ekarri Alejandrak, arro, baina barruan, indartxu Leirek, atzera Magik, goitik Amaiak, Magikin ez dakit zein nahizun hor geisten hasi dan, eo ematea hor... Baten normalen hainbeste askatzen dio pilotari, ikusi izan dula baten iesiten pilotai, igual bai, amatzen duzun postura batik iesien etzen goi horre eskutu. Asko askatzen diola pilotari, denakin ematen diola, eta egia da ere, txapelketa honetan oso gutxitan ikusi dula utxe egiten, partiduntzear bizpairu gutx egiten bai, baino oso gutxi galtzen. Eta, hori nik hortarten sartuko nuke nik uste askatza joan dela eta ez zaiola oso sake hona hau. Sake hona, oso hona, Leiren partetik, eta hau... Pasa intzaio eskuz hartu gabe. Bai, oso songi ateratakoa, bai. Tira indu. Oso sake hona. Sake hona, laugarrena urdinentzako, 6-4. Markagailuan, Leire sakera. Sakea azpitik, gurutzatua eta sake hona, ez da iretsi pilotaka doi. Mai sartu da, egidan motza ez nateatakoa, baino lauterdiko estiloan sakatuta eta oso sake hona berriz, horre mai atzeatu den hortan bera pasa indokasi lauterdi bost ingurun sartu dio beso hori eta nik uste ja pasata zeukela pilota hori ez. Baita hor lautik bosta bitarte hortan bina artea. Moztuta pareta sartu den hortan amina ondile inlaike, lehen hori Magik hor lortu ditu batzuk. Leirek ez kergantxo bikaina, sake bueltan, oain bai aukerak sortuz aurrena saketik behartu, eta kergantxoz hor erasuan asmatu ezko mina ondileke Leireke. Bai, esan gertan ginuna zabalen ematen dula beti hortzaudela, baina asko kostatzen dela horrea iristea pilotaleku hontan. Eta gero ere bai, eta aurreko partidutan mene ondu garen ikustu saketin minen diteken pilotalekua dela. Azken pisu hartzen do, abiadura hundik entortzen da hor pilota. Eta bai, Magik bai Leireke asmatzen badue minen diteke pilotaleku hontan. Sake ere erantzun Alejandrak, Amaiak atzera pilotaka luzea. Amaia jetxi, hor bai, txapa gainean jetxi naita endula uste, eta hor egile da, azpitik ibiltzanen bota... Bai, nik uste jestea joan dela ez un igual hainbeste jetxineiko. Jeistea bai. Baina hor oso boteo txikieia boterik gabe gelditu da, eta Magik hortzean, baina ezin izan dio gerri ongi sartu. Hortxe ba, atzetik aurreako... Bai, seigarrena due urdinek. Zazpigarrena, pasa? Zazpi, pasa, hoi da. Horrebez esan dez. Txake oso berriz. Aurretik. Txo. Zabalera naita dejada eta hor bai asfaltu du Leirek zuluen untzean eta nik ustet ez usten harrapau du Magi, ez da abitzea ere jun. Oso ez ustean, ez da, harritzeko da Magi, ez da oso askotan ikusten hola, Nik uste zehola ongi jarritatzeola, Oso atzain dut, eta nik uste ezkerren geldituta zehola, eta hori bikain baliatu dula Leirek ez, baina Magin hankak ikusita horrea ikisteko modu honen zen, baina oso... Dezentrauta bezala. Bai, alaxe gelditu da. Hortxe ba, beste tanto bat, urdinentzako 8garrena, Leire sartukoa, Zabaletik hildu hor pareta, Amaiak eskatu, atzeratu, pilotaka da ederra hau, ezkerrez Alejandrak
Ikain aire sartukoa, ez? Utzi Amaiak atzera. Boleaza. Leirek, ekarri Magik. Hortxe da Leire berriz airea zabaldetik. Ekarri Magik. Beste aukera bat zabaldu. Tikitakan aurrelariak. Hortxe Leirek. Airez, bai, goitzi bera. Ezker gantxo horrekin. Oso ondo markauta, hor pelotalekun. Oso tantona, azkenen bikain muitu pilota aurrena txokoan, gero luze, Magik ongi sotamanoz erantzun dio, baina gero sotamanoz dejadare oso ona izan da Leirena, eta bukaera bikainen gantxoakin, ez? Esan Leirek hola jokatzen duen ikerri gustatzen zaio, ez? Erasokor gantxoa eta aire joko hori berezkoa dauken hori batzuk ez dauku, eta ezin asmatuko hainbeste, baino egia da berezkoa daukela, eta baliatzen duen oso tanto politek iteko gai dela. Bai, eta azken hor etenaldia eskaduenetik, botilleroak ez da izte, kontxo juman dizke, baina beste erabatea jokatzen hasi de, bi urdinek. Eta aurre egin due. Hortxe Alejandrak erasukor binartea, Magik atzera azpitik, airez erantzun Leirek, Magik. Leirek. Atzera moztuta hor, bai, binartea ikututa, bai. Beti jartzeko zaitasun gehiago izaten da. Bizkat hemen, Eta nik uste hor... Eta guain kontrare igual atxedena... Bai, nik uste zuzene, jondie adazkenengo atxeden alditik amarrea bikote urdine, eta lautantun aldia lortuz gaina. Bai, horri biliga esaten ez, oso ongi hasi dela bikote gorrie, beraiena oso onginez, eta konfiantzakin da pilota oso ongi moituz. Baina egia dena dare sakea hartu dunetik oso ongi dabiltzela, ez? Azkenen esan du, aurreneko pilotakada hori asmatzen bazo, eta gero bigarrena hor gelditzen bazaizore erasorako pilota deglekue dela, eta balitekela takadaka joatea partidue. Hortxe pelotakada hori Leire intzaio, eta ezin izan du Leirek jaso. Magik erantzun duen sake horta. Bai, eta guain hori ez, sakea berreskuratuta ikusiko ez, nik uste horrek aldatzen dula asko, ze saketik emine ikenda zuzenen, bigarren pilotakadan bestelare bai. Eta lehenengo takadatxo Magik hor lortu do sakea zunen, eta guain urdinek ez, eta nik uste takadaka joateko sake aldedunak beti alde ezingo. Sakea Magik, pelotaka ederra, erantzun Amaiak, ez da iritsi txapara joan da. Sakez egin duen aurrenekoa Magik. 8 eta 10 markagailuan. Beste sake bate bila. Hortze Magik sake paretan bueltan erantzun Amaiak. Magik zabaldu naita, luze, bildu ederki Leirek, atzera Magik. Amaiak, luze, oain geixo gozatzen ikusta Amaia. Zartetako pelota hori, ekarri Amaiak. Magik, luze, emanda dator. Magik, eitsi pelota hori moztuz, erantzun eskatu Alejandrak, moztu, ekarri Leirek, Magik aukera. Magik, ezkerrez. Bazartutako pelotoi. Ekarri Alejandrak, zabaletik Leirek. Bildu, atzera Alejandrak, arro. Leire atzeratu, azpitik. Atzera Magik, bazartutako pelota. Karri Amaiak, aukera Magik berrize, atzera.
Erantzun Amaiak, Alejandrak ezkerrez. Erki. Hortxe, jaitsi pelotoi Leirek, Maik atzera, Leirek berze. Kantxan erditik Maik moztu, indartsu dator, ekarri Leirek eta barruan da. Zabaletik, moztu, ekarri Leirek, arro, baina ez da iritsi hor. Eta hor ongi moitzen nahi da, gaina nik uste biek moitzatula ez bakarrik Leire bera, guain Zabalen dejat daiteko beldur horregatik Amaiare zabalduta zeuken ez, eta hor atzagota ezkeore bin tarten hortan minin ez, oskoz bera atzeatu beharren, atzen ez zeolako Amaia, eta Amaia ere Zabaleko korrikalditxo egin da, eta hor bai, arrisko handi dauke Maiko songi moitzen dulako bai Zabalea, bai txokora. Ba hortxe, azkenengo tantoak gorri izan dira, 9 eta 10 markagailuan, sakea erantzun. Airez Leirek, ezkerrez Maik atzera, Amaia sartukoa, pelotaka erra, ezkerrez kontxan erditik Alejandrak, Amaiak atzera. Bastartu Amaiari, baina ekarri du. Luze azpitik emanda dator, ekarri Amaiak. Maik berriz beste aukera, dejada, hor da Leire, beste dejada bat, Maik ekarri. Leirek aukera, dejada hor, Maik atzeratu, Amaiak atzera. Zabaldu Alejandrak. Bildu. Bastartuz, Leirek, txapagainean jarri Maik eta hor erasoa. Bai, ezakit, erorin zaion pixpat ezakit erasora pasakit den. Ikartze bakarrik ondan, Bai. Bai, ezakit bote baju xamarra indio. Zabaltzea, jongo zen baita igual. Igual pixpat irikitzea. Bera, juntzaio Eta berriz takadatxoa. Eta hoxe, takadatxoakin, marnakoa. Markagailuan berdinketa. Eta bueno, ikuste du. Txampona bi aldeta heroikoan ez da ikusten. Takadaka dijoa. Sakea alde dunak aurpegiz jokatzen. Amaiak, atzera. Alejandrak bai, ezkerrez. Atzeratu, Leirek. Luze, bastartuz. Leire sartuko berrize, atzera. Sopietak da, no? Maik atzeratu, bastartu ingo zaio Amaiai, baina bikain ekarri, zabaldu. Zabaletik. Zaitxi, atzera Leirek, Alejandrak, arro erantzun, aukera, atzera, nahi bezala ez, ezkerrez jarri Alejandrak eta atzera. Amaia, zabaldu, zabalegi, alde indio. Bai, horrez ikuste eskun behar bezala sartu, ez? Euskal gaine, etorri zaion ikuste azkeneko momentun eta hor golpea azkenen Zabalea, alde indio. Ba, utxaite horrekin berriz gorriak aurretik, 11 eta 10 markagailuan. Sakea Maik. Bolea zerantzun dio Leireri, Leirek atzera Maik, bizi. Amaiak erantzun, beste aukera bat Maik, Zabalea naita, luze, hemen da Leire, gaina etorri zaio eta ez da iritsi pelotaka doi. Frontixe txepa gainera, hor luze, indartsu Maik eta... Eman hazi joan, horre oso gaine etorri zaio. Bizitasun ondiekin bai. Eta hori da ez, musika jartzen dunak horrek agintzen duen momentutik mina hundi egiten dela ez, defentsara behartzen zaitue eta defentsa haiteko bai, eramateko pilota leku zaie da.
eta bitan ikusi du ez, eta guain sake hartu dunetik zuzenen joan dira 12 eta 6 zaudela uste, 6 eta 10 ziztela atzetik, 6 tantuko takada segiden, eta aurretik oskozek ere olako zerbait egin du ez, sakea berreskuratu dunen. Orduan ikusten da, erasoan etekin haundin ateratzen duen horrek, asko ukiko dula irabazi, eta guain gorrik duenez sakea, saiatuko die zuzenen mina hundi egiten, eta kontrara urdinek lehen oinduen bezala ez, sakea berreskuratu harko du lehenbailen, eta berriz badakie ala bada mina egitea pasako diela berriz, eta pazientzi pixkoatekin. Behan aukera hori etortzaienen, aprobetxatu. Eta lehen bezala partidun berriz sartuta tanto hilada horren bila joango dira, momentuz gorriek du esakea. Eta behien lana einez berriz oain arte azken tanto eta bezalaxe segin nahiko gue. Hor botilerua, seri joize. Bai. Ongiten dio batez leirei ez. Beti eraman izan dudu ama edo atxe botilero lanetan, konfiantza handia dauke bikin. Eta oso ongi ulertzen da ez, horra ulkin gelditzen denen esaten dionakin. Eta gaina berra bezala ez, ikusten zaio, horire bilatzen dula, holku hori. Aitzen, bai. Hortxe maili sakea. Sake gurutzatutak, gorri eta erantzun amaiak. Aukera maili gorrize, atzera bizi. Bikain amaiak ezkerrez pilotalekun erdi-erditik. Alejandrak. Maili zabaldu, luze dator hemen. Amaia ala leirek ekarri. Atzera berrizen maili, emanda dator. Amaiak ondo moldago. Beste aukera mailik, luze. Ezkerrez. Ondo amaiak, bazartuz. Atzera berrizen mailik. Sartu ezkerpaetan, baina atera du amaiak. Atzera indartsu datorra, emanda dator. Sartu intzaio bizkat, ekarri alare. Atzera zabalduz, mailik, ekarri leirek. Maili asuan erabat. Oain arte erantzun dieda nahi urdinek. Erantzun hau ere Alejandar sartuko bain, luze atzera. Leire sartuko bain. Maili atzeratu, pin artea ekarri leirek. Ematen nahi zaio. Ekarri. Amaiak. Zabalea jontzaio pixkat, hemen da maili bildu pilotaka luzea. Aukera mailik gaur aurrien, bin artea moztuta. Amaia txapagainen da. Atzera, oso atzera hau airez. Bikain amaiak. Mailik berrize, zabalea, leirek oleaz. Txapagainen, amaiak zabalean aita, Alejandrak moztu, hor bai tantoa gorri, moztuta Alejandrak jarri du pilotaka da hoi, bilak atzin zauden, zulua ikusi du. Bai, eta gero, nik uste txosta jo du nortan zabalera, oso zabalera dela, mailire erdin bilatu du. Leire berak eta hor pasatzea oso zaie zen, ez? Azkenen berandu ikusi eta gaina paren maili onda atzen tarte handik pilota hori eraman elizateko. Eta berriz ongi moitu du pilota, egia da defentsan lan handien dola bikote urdinek, baino azkenen zuloa bilatzea lortu dula. 13 eta 10 markagailuan, amaiak atzetik erantzun sake horri, mailik atzera, bikain amaiak ezkerrez, Alejandra, gaur azkerrez asko aurreta mainoko ikusten egia, eskubi hoi kutu xamar. Baina, earki erantzuten.
Bai, baina konfiantza handi hartu du ezkerrakin ez, eta gaina ez bakarrik eramaten, bastante bai, askatzen dio jarrita. pilotari, bai, eta azkenen oso ongi usten alde hortatik, eta bueno, egia da berez eskuinekin gehiago ematen diola ez, eta mina egiten dula, baina aukeratzen nahi da oso ongi zeinetan eman, noiz jetxi, zeinekin ezkerrakin jo, eta horrek ere asko balio du. Leirek erantzun dio boleaz, Amaiek atzera, Amaiak erantzun ondo, berriz Amaiek hartukoa, Leirek. Hor nik uste Leire berak ez, muitzen nahi da, baina igual geixo ajustatu beharko lukela ez, zaila da bikote gorriri pelota jarriz bakarrik mine itea, oso ongi jarritako bikotea delako ez, eta orduan hor pixkat bai agresibogo, bai arrisku geixo hartuta igual bere aldea dauke ez, berare joantea badauke, baino egia dena da bakarrik jarrita zailean zenbaten dela bikote honei mineitea. Erantzun pelota zaila horri Leirek, atzera, oso atzera, airez Leirek ez, Amaiare bazetorren. Bai, eta gortasun hortan zaila da Amairi aurreitea, ez? Fisikoki ongi jarritaten da, gustatzen zaio joku mota hori ez, bat gehiago jotzea behartzen duen pilotaria delako, eta Amain kontra zaila da, baina egia da pixkoat behartzen zaiola gehiago ajustatu behar izatea, ez? Moitu bakarrik Amain kontra oso zaila da tantoa lortzea. Eta ikusita atzetik Alejandra oso sendo daola eta horrek ez dula etekin handik ematen ez, bakarrik pilota aztertzea edo ongi jartzea. Leiren lana izango dela pixkat tanton baten geixo arriesgatzea eta biek moitu hazi. Bai, eta geixo ez, hor zulo hori bilatzea. Sake ona da, Amaiak erantzun, eharki baztartuz gainea, Amaiek atzera. Amaiak pilotaka da erra, Alejandrak ezkerrez, baztartu, Leirek arro-arro, kantxan erditik Alejandrak, jeitsi pilota doi, berri Leirek atzera Amaiek. Amaiek zabalean aita, hor da Leire beste aukera bat Amaientzako. Dejada txokuan, ekarri Amaiak, Alejandra atzera, eman dio, harin matauzi. Amaiek atzetik, atzeratu. Boleaz, Rosa margeldi uzaio, Leirei, Boleaz, defentsan, atzera Amaiek, hemen da Amaia, pelota hori ekarri. Atzera, bastatu dago pelota hori Amaiek, hildu Amaiak, Alejandra, ezkerrez. Bastartu baino. Atzera Amaiek, jetxi, pelota hori Amaiak, eta hor naiz eta iritsi Amaiek, dejada Leirek, atzera Amaiek. Leirek hor, moztutako pelota hoi, atzera Amaiek. Amaiak, karri, aukera izango du Amaiek guain. Erdirat, bai. Oso tanto horra gaina, tikitaka bizin ibili diela pilotari. Defentsa lan handi egiten laueke tokatu zaioanen, Amaita batez ere erasoan, eta esaten nuna ez, azkenen gehiago arriesgatzea behartzen zaio, baina hola jokatzen ez badare zaila da tanto sartzea bikote gorriri ez, eta guain ikusi da Leirena jokaldi oso zaila zen. Bai, sotamanoz zabaldutako pelota hoi, baina azkenen, hoxe, ikusten da pixkat estutu beharra daula bikote honen kontra. Bai, erabatu ez dela erasu nahi dira. Eta aspaldiko parte ezin duen tanto horrekin, Amaika garrena, gorriak 14 dituzte eta Amaiak, atzera, pilotaka da edarra dau, karri airez, Leirek, hor da, Amai, zabalea luze, Amaiak. Erantzun ondo, Alejandra, zabaldu, Leire hor da, hildu.
ezkerrez Tejada, Arroxamar, atzera Amaiik, emanda dator, ekarri Amaiak ederki, moztu Amaiik, erantzun, ondo Amaiak, atzera Alejandrak, Amaiak, beste, pelotaka da erra da hau. Oso ongi eidie, batzuk bai, bilek. asko maten pilota ibiatzelari ere, eta nor baino nor gehiago politia atzeko lehiare. Eskatu Alejandrak, luze aire sartuko aleire hor txosta erain nahian, eta gasartu intzaio hor Amairi nik uste, eta intzaio behar nahizu uste baino gehiago. Bai, indar gutxi xiokintzen, baino guainik nik uste osota ez dioale igarri nola teatzen den ezkerpareta hortatik, ez? Egi da, uste baino gehiago tiratzen dola leno Amaia ire gertatu zaio, beste dejada baten ikusi du, ez? Leire joan den baten. Gorputza etortzen da pilota hori eta txostori ere baliatu datekela bine iteko. Hortxe beste tanto bat urdin, ikuste dugu askotan gorriek aideela erabat aintzen, baina markagailua ibaituta, bi tanton aldetsua du, ez? Ez da ikusten ezer garbi emozioa da, markagailua iztu, eta lau pelotariak behan honen amaten serioa idea. Tolosan ikusten ez, 22-18 ustet irazizula bikote gorrik, baina oso estu izan zenan ukaera arte partidue. Pelotaka da luze, kantxan artetik ezkerrez Alejandrak, aztartuz gaina Leire eta hor sartu intzaio. Bai, Alejandra egoain bate baino gehiago pentsatuko do ezkerrare badela, ez? Oso ongi sartzen nahi da. Bai, hori da, oso ongi pilotaka oso nahi izan da. Eta, bueno, zuke autu indezakezu ezkerretz sartzeko, ez? Eskuino berak duen bezala min beran aritzen duzunen, emine handi ematen dizunen. Baina hola sartzen zanen seinalere konfiantzakin zaudela, ez? Bestela, bueno, holako pilotakada bat jotzea zaila da, ez? Eta guain kasu honetan ezken aldin konfiantza hundikin da bile, ezker horrekin, eta hori baliatzen gaurko partidu. Beste tanto bat, gorri guaingo hau, aire zerantzun dio Leirek, atzera Amaiik. Amaia, luze, txapara jonda pilotaka da hoi, arroz. Pena, bai, ongi sartu da eskune, oso ongi sartutako pilotaka da izan da, baino goiko txapa hortako da hori eta hortxe bete-beten. Bera, gora, ontzaio pilotaka da hoi. Eta hoxe, tanto honekin, lau tanton aldea berrize korrientzako, eta hoxe, uste du batzutan ez. Bi tanton aldua zuen, eta pelotaka da gutxikin, bi tanto lortuta, Lauren aldia berrize. Aire, zor jonda erantzutea Leire sake horri eman da zedorren. Eta eskun ez du behar bezala sartu, eta bera ontzaio. Bai, baina esaten duna ez, azkenen fiskat obligatzen zaitola presakago edo bai, zerbait egin behar izatea ez, emaien erritmoan jokatzen duzten bada, zaila da, nahi eran ibiltzen do pilota, eta gero horrek pixkat desesperatzen zaito, ez? Fisiko kire lan handi inbarda da, erabat defentsan bat zaude. Eta guain bueno, nik uste ez dela bakarrik eramatea joan, gantxo horrekin erasora pasatu nahi zula, baina, hoxe, eskun, ez dio bate sartu. Denbora eskatu bikote urdineak, ten aldi hoi bai, berriz etakadatxo hau moztu nahien. Eta pozik hemen ez, jendea sartu pilota lekura, giro bikaine jarri da hemen frontoien, eta pozgarri ez, azkenen olako giroa egotea, iparraldera etortzen bakoitzen pozik etortzen ga ez, ez delako, egualden gehiago jokatzen duta iparraldera gutxitan etortzen ga, gaur pozik etorri ga, baina jenden erantzun ere osona izaten nahi da, eta hori guen dela iaete euskie ikusten ez ginela gino dela ez. Hoi da. Zen gaur non paseatu, kanpoko giroa. Hemen bertan kanpoko jende guari etortzea hortaz ere. Baina gaur giro bikaine daukau pilotalekun. Oso politia, gaina da esan berba hemen inguruko pilotare bat izan da, horrek ikusmine ekarriko zula baita, eta bueno. Bai, alaxe da gero bigarren partidun aipatuko du ez, gaur normalen ikendunan kontrara
promozio mailako partidue bigarren tokin jarri du, bueno, hortxe ez, guretzate berri oso pozgarri delako Lilia Ernaga iparraldetik gure gana etorri izana jokatzea, eta bueno, gaur hemen Biarritzen plaza berrin aukera hori ez, bueno, herritarren aurren, jendea ere ekarri do, familia arteko asko ikusitu, laun asko, protagonismo hori emanez, bueno, hortxe aukera eukiko da ez, partidu honen ondoren, Uduritasun ere bai, baina aukera politia eukiko do ere iteu. Bertan jokatzeko. Hortxe beste tanto bat jokuan, jarriko una Magic sakearekin. 17 eta 12 markagailuan, bostanteko aldea dute alde bikote gorriak. Magic atzera hor airez sartukoa Leire Amaiare zabalduta zan. Bai, baina ez da bakarrik abiadurakin ematen dio, hor ez da jartzea bakarrik joaten eman iken dio pelotai eta hor eskunez bada sartzen, zaila da pilota horrekin patitia. Eta guain ematen do zuloa eraki horra izan ditekela. Bai, 6 tantuko aldie, tanto honekin partiduan erdi kaldetik gora aurrea gorrik nausitzen nahi dia erabat, eta bai hor momentu hontan tantoa berlukete urdinek. Sotamanoz atzera Magic. Alejandra kantxerditik ezkerrez, aukera Leirentzako. Moztu bina artea moztuta ederki moldatu da Alejandra, beste aukera bat Leirek atzea baztertuz, karri eta baztertu intzaio Leire ere, bai, hemen da zabaletik moztu, karri Leirek, beste aukera bat Magic, emanda dator, erantzun ona larrastiak, atzera Magic. Bazartu inda pelota hoi, ondo moldatuta atzeratu Amaiak, beste pelotaka da luze Amaiak. Leire atzera, pelota zaila garri du hor Alejandrak, bazartu gainea. Badauke bat baino gehiago ez, gisa beren ez bakarrik eramanda direkzio hundi jarrita pilotari eta oine asko sartu zaio Amaiari. Botin dunetik asko sartu da hor. Eta ezin ezko intzaio, Amaian ezker bikain horri. Bai, eta guain nik uste lehen esaten nibilina izena ez, baina guain nik uste motibo gehiokin. Azkenen marka ilun jalde handia dago eta bira kore gutxio falta den ontan uste Leire hasi beharko lukela, dauken aukera apurroitan pixka geixio estutzen ez. Saiatu behintzat erasora pasatzen edo erasoan da bilenen geixio tantoa bukatza joaten ez. Tantoa sakez egin du hau Magic, laugarrena badu. Eta hoxe pixka desesperazio puntu horrekin ez, laundu nahi horrekin azkeneko sake pare batetan sartu da Leire, baina behera gontzaizkio 20 eta 12 gorriak aurretik, sakea luze hau, oso luze, Amaiak erantzun. Pelotaka beste bat, erantzun, Amaiak eta baztartu, gain erantzun, Alejandrak. Atzera, luze, pelota zaila dau, ekarri Alejandrak. Leire sartukoa, bilartea moztuta, eta hau bera jontzaio utxein dago gutxi ditu, hor azpitik. Bai, baina nik uste guain askatzai ondelako, ez da bakarrik eramatea joan, gorputzetarima askatzai joan da. Eta horregatik lehen gertatu zaion bezala eskubikin bat zeuken gandu eta guain ezkerraken gisa beren. Itxun askatzai joaten zanen batzutan kontrolatzea gehiago kostatzen da ez, eta guain inspira joan zai.
saketik asmatu beharko luke berriz Leirek, eta kada aurrekoa 6tik 12rako hori indun bezala aukera ukitzeko erasoan. Hortxe 13garrena lortu du bikote urdinak. Eta azkenan luzen pilota berdinekin dabiltze, ez? Horre pilota hasieran, bai, gorrik bere ateatzen zuen, da urdinek batzuen bera, baina partidu erditik aurreare pilota berdinekin dabiltzen lau pilotarik. Amaiak atzera kantxe erditik Alejandra Eskubiz, pelotaka da edarra gainera bazartuz, aukera guain maientzako bikain luze, pelotaka edarra, ekarri Amaiak moztu Mailik, bina artea ekarri eta aukera Mailik berrize, dejada txokora, ekarri Leirek, aukera Alejandrak, zabaldu, moztu Leirek, Amaiak, atzera, bildut bastartu Alejandrak, Amaiak, atzera, luze Mailik, zabaldu Amaiak, ezkerra ezkarrekoa zabaletik, Alejandrak, ez du nahi bezala jor Leirek, atzera Mailik, honek bai, utzi Mailik eta Alejandrak nahi bezala ez hor Eskubi horrekin. Bai, guain gehiago antzematen zaio, ez? Hor soltaben aurrekotan igual ikusi zaio gehiago askatzen edo aukeratzen zuen osongi, ez? Eskubikin sartzen zenen hor bai askatzea asmatzen zula. Joko azkarra. Baina guain bai eskukin sufritzen nahi dela, ez? Eta igual hori bera igual bareatu behar du hori pixkat bikote urdinek, ez? Askotan ikusi dut ezkerrakin osongi dela, ba igual momentu da. Eta Amaiak nik uste azkeneko aurreko pilotaka da itxuri hori zula, ez? Ez dela baztertzaio, baizik eta hor ematea joan dela. Eta, hori ikusitan ikuste ez dela autu txarra, gero, ongin behar den jokaldi bada, zabalea botatze hori, edo zabalen saiatu. Baina ikusita ezkerrez oso ongi moldatzen nahi dela, eta Eskubi guain jabai bukera hondan, minberatu zaiola, autu hona litzeke, egie dena dare Mailik hortan lan handi egiten dula, ez, azkenen. Atze askotan. Bai, lauter dinguru honta asko launtzen dio, asko ibiltzen da kantxan. Baina, behintzate lauter dira ateratzen badozo, gero Leirek leuki dezake aukera hor aurren, beste jokaldi matiteko, dejada ere bi oso ongi botatzen do. Eta, igual bideo horretatik saiatu dezakea. Hortxe gorriek eskatu duten etan alde hortatik bueltan berriz behaiek die, kantxan aurrenak agertzen. Eta urdinek berriz, Leire ondik silan esita haman aurkuk aitzen. Seitantun aldia dago handika, baina, ez da erabakita, hor handik jokuan asko dago. Bai, eta hori jakin da saketek hasiko nitzeken igual pixkatez, azkenen hor ezkerrea baino azkenen hor zabaleare bixi-bixi luze sakatu ezke hor mina hundi egiten da, ez? Azkenen gerrikin eta eskue konfiantzakin sartu hartzaion hortan mina egiten da. Hor eman da dator, bai azpitik erantzun Alejandra, baina aurrien geldiko zaio Leirei, bipareta, hor da Mailik, Amaiak. Hoxe, nintzen pentsatzen, gaur ez duela bipareta hundik ikusi, eta jokaldi hortan bertan nintzen pentsatzen, ez? Leirek ingo zula, ez zaio nahi bezalatea, baina harrigarri igualez, hori oso jokaldi ongine da bin pilotarin aldetik, Maien aldetik bai, eta hemen ikusi dunagatik aurreko urtetan. Bai, mina hundielek eta baina arte ez du baliatu, ez? Baletu, bai. Amaia, hemen atzetik, luze. Kantxan arditik pilotaka da ederra, atzeratu, karri Alejandrak, beste behin Amaiak, atzera. Bai, eta gero hainitzen pentsatzen ezkerratze hainbeste aldiz jotare ezker horrek ere karga hundi hartzen nahi dela gaurko partidun, asko
Aida Ezker horrekin lan handi egiten, lan ona, handi eta ona, baino aldi beren zuk esku bat kargatzezunen hainbeste ikusi beharko da, ez? Partio aurra dijoala, nekiek geota gehiago, nabaritzen. Bain lana izango da guain, ez? Azkenen bauke gaitasun hori lauterdi inguru ontatea da berak pilotaka da bakarren defentsatik erasoa pasatzeko, ez? Eta nik uste ikusiko dula. Gurutzeteko sakea, erantzun Alejandrak baztartu gaina, Amaiak atzera, Maiki atera da atzeratik. Handuna. Txapa gaina, ozta hor, Amaian pelotaka doi, Leirek atzera, Alejandrak luze, oain eman dio, sartu intzaio Amaiai, aukera Amaientzako, atzitik aurrera eta luze, aztetik eman da dator, Amaia, txapa gainean da, zabalea naita, Leire, ez da iritsi. Baina oso ona jokaldi, azkenen esan duna ez, oso gutxi behar duela Maik erasora pasatzeko eta bidea guain zeinen ongi ez, hor zabalea pasatako pilota Leirentzat. Bai, aurrena bi pilotaka da oso bizi, atzeak asko behartuz Amaia, eta gehor zabalea jokaldi hoi. Eman da zetorren, Leire nahiz da saiatu dan, bera juntza jo. 21 garrena, 21 eta 15. Sakea Maientzako, azken sakea izango du. Eta hortxe Txaloa artean, Mai, lauan bote eta sake motza, Amaia bikain erantzun, Mai jartukoa, ezkitik. Ondo Amaia bezartuz, Leire atzera. Zabalea ez, eta hoi zabalea intentzio guztikin berriz ez, hor zabalea hasieran atea zaien jokaldi bera, errepikatu nahien, aurreneko osongi atea zaio, hau, bueno, txapatik. Eta ezkeo bikain bukaera izan guzun, baina. Eta hortan txeiban da ez, oita banak horrekin hola bukatu nahi hortan, baina oingoa txapazpira. Hortxe, Leire sakean bila, azkenengo 6 tantuak behienak perko garaipena nahi badue, horren bila aterakoia. Bina artea, piloteka da ona, erantzun Maik eta aukera beste behin Leirek. Aire sartukoa, ezkerregantxua markatuz. Ozta, Amaiana, manda dator Maik piloteka dau, ezkerrez. Ondo, Maik beste behin, oso aurrin hartuta atzera azpitik, erantzun Amaiak, aukera berrize, atzera, emanda dator, Maiak, kantxan arditik Maik moztu, gainea etorre zaio horren manda zetorren pelotak da. Maik berarek jugu pixkoat gain eskukin, ikuste bike hortzak estututa ibili diela, baina bukatu bieken ikuste eskutaten gaiko justu bukatu duela bikote gorrik ez. Eta urdinek aldiz, freskogo, nik uste fizikoki arazoik gabe, baina bikote honek asko jokatzen dula ez, eta lanako songin behar izaten die irabazteko, eta egia da nahiko justu bukatu duela, bieke eskutatik. Baina, bueno, balio izan dioa ez, aldi beren 22 garren hori ikeko. Eta, bueno, azkenen oso sendo. Dizte, txapelketan zehar, puntu asko atera ditue. Eta, bueno, azkenen ikusten da ez, bikote honei aurre ikeko asko jokatu beharko dela. Guain tarte gutxi da hori partidu batetik bestera rekuperatzeko, ez? Azkenen lan asko eta hundik daude, mendik aurreare, baino egi esan hori, ez? Ikusten dena da bikote hundie osatzen nahi diela. 22 eta 16 azkenean bikote gorriak garaipena, beste puntu bat, 6. puntua dela esango nuke. Lider
Bai, 7 jokatu eta 6 dauzke irazik, ez? Guk despistatu xamarrak harrapatu izan ginu zen hoiena. Ez, guke, egia da, horren partidu hortan. Puntuateatzea lortu ginula, baina guain nik uste objetiboki hasiera hortatik pauso bat aurre eman duela bikote bezala eta lantzai daudela, ez? Bikote honei irabazteko, baina denak lanen seitu beharra daukeu, denak nahi du aurreneko 4 postu hoitan eoteko lanak ongitea, eta hortan seitu beharko. Hoxe bikote gorreiek esan bezala, beti gora joan puntuak lortuz, eta urdinek aldiz hor ditegu 3. postuan, gaur kontan ezin izan du puntu hori lortu, baina lanean saitu beharra dago. Eta guain bikote gorriak inda ea zer dioen. Bueno, zorionak neskak. Que tampoco hay que hacerse ilusiones y poco a poco. Osongi bikote, segi holaxe, guain arte bezala eta hurrena ikusikoa. Vale. Bueno, bikote, gaur ez da posible izan, Beotibarren elkarren kontra ibili zineten, gaur hemen rebantxa hartzea etorri izan zate, baina erakusten nahi di oso bikote gorra egiten duela. Bai, esan, beraiek haitu dira rasongi, gu ere saiatu gara pelota mugitzen, baina, gu faiatu dugu eiago eta nere egon dire akatsak ere. Bai, ez, nik uste erasorako pilotalekue dela eta saketik eta mina induzuela tarte baten, nik esango nukera zuen aldetik partidu hona izan dela, baina igual, beraiek gutxixio faiatu eta geixo asmatuta bukaeran garaipena lortu duela. Hoi da, beraiek maili mugitu da rasongi pelota eta Alejandrak ez zuen faiatzen deuz,
eta gu ere Amaiare ongi gaitu da, ni ere, baina bueno, akats gehiago izan ditugu. Hoi da, Amaia ez, nik uste zuen aldetik partidu ona izan dela, zuatzetik sendo ibili zala, baina Alejandra ere batez nik uste ezkerrakin lan handi egiten nahi dela eta zaie dela horratzen tantoa sartzea eta bikote oso gorra osatu dela gaurkoan. Bai, hori da ez, haiek aurkari oso gorrak dira eta saiatu gea hori gure jokoa egiten, baina kriston defentsa egin dute, bai Alejandra bai Maik, eta asko sartzen zen Mai Alejandra laguntzera, eta hori gu asko akats gehiago egin ditugu eta hori izan da aldea. Bueno, txapelketa luzea da, baina hemen puntuk behar die, egia da aurreneko hiruek lortu zinuziala, baina guain beste takada hontan gehiago kostatzen ari zaizuela eta saitu beharra daula ez, bihar beste aukera bat edukiko zue maiten da kontra eta puntu garrantzitsua izango da horire. Bai, ja, ez dakit 2 edo 3 partido daramagu galtzen, baina bueno, buelta emango diogu eta ea biharko egunari begira beste puntu bat hartu dugun. Oso gineskak, animo, eta bihar berriz elkar ikusiko du. Hortxe lau pilotarien hitzak, batzuk pozez, eta beste batzuk barriz buru makurtsio, baina bihar beste partidu bat izango dute, beste aukera bat, puntu hori lortzeko. Eta bueno, lehenengo mailari daukiona horixe izan da, gaurkoz, eta oain promozio mailakoak diteu beroketa lanetan, eta guk etenalditxo txiki bat egingo dugu hauek berotzen aidien bitartean, eta bueltan leizter izango gara.
Hemen txegara bueltan promozio mailako partidari Laster hasiera emateko. Alde batetik Gorriz, Ireide, Iriarte eta Lilia Erniaga ditugu. Ernaga, hori da. Ditugu eta Urdinez berriz, Arratibeldu gaur Sagarduiren ordezkapena egiten, eta atzetik Ainitze Etxeberria. Bai, puntu garrantzitsu ere bikote hauentzat, ez? Sailkapena ikusten badu pixko bat, hor ikusten da lehen postu hortan ez, Arruti Alberro bikotek jokatutako lauek irabazit dauzkela eta hoikia hortik kentzea bazai izango dela, oso txapelketa ona eta sendo eiken aidielako, baina hor ikusi dezakegu ez, atzeko beste 3 bikotek puntu bakarrakin daudela. Eta, hemen promozio mailan azkeneko ageldituko litzeke jokoz kanpo, bestek behintzat finalerditako aukera eukiko lukea eta lehenengo sailkatu bazuzenen finalea pasako da. Eta hori ikusita puntu garrantzitsue da, ez? Hor Sagardu Etxeberria azkeneko postun ikustetu, baino tanto aberaxangatik, orduan gaur bien artean irabazten duen horre bigarren puntu eskuratu eta bestea pasako luke, ez? Orduan ikuste horren jakitun partidu garrantzitsua daukala. Bai, hori da, garrantzitsua. Gaurko puntu hau, aurreko aldian Iriarte eta Ernaga Donostian ikusi genituen. Liderren aurka, aurretik ibili ziren, baina azkenean behin baino gehiago eta egin duen bezala aurreneko postu hortan daudenak, partidoen buelta eman eta irabazita. Puntu batekin jarraitzen du bikote gorri honek eta Urdineke bai, beraz ea zein nagusitzean gaurko hontan. Bai, azkenen ikusi beharko da, ez? Ez da pilotaleku erreixa aurreneko partidun lehen maiokan ikusi du, ez? Erasoan dabilenak asko daukela irabazteko eta hemen gauze bera gertatu leike, ez? Ez liteke azkenen hoxe ikusten delako ze lanak dauden defentsa laneako eta erasoan berriz tanto handik eta asko inditezkela, ez? Eta ikusko guzei moldatzen den hoeki. Eta gero esaten ginuna, ez? Lilian kasun ikusi beharko da. Nola erantzuten duen hainbeste ezaun eta lagun etorretzen dienen, beti da, ez? Alde batetik beste plus bat emate izo, baina tentsioa ere bai, orduan, ikusko nola erantzuten du. Esan bera, Lilia jotzailea dela, hemen jotzaileak atzien pelota jarrizkio aukera asko sortu lituzke. Asko sortzi dauke eta aurrien baliatzen bagu Iriarte izena, ez? Ireide. Iraidek, aurrien ondo moldatzen baldin bukatzen. Hainbeste aldiz esan ondoren, Esango nuke, txurin geltu berra. Eta Ainitzek eta bi Ainitzek. Behan lana ondo inberko bikote gorrien aurre iteko. Bai, baina horre, ikusi du ez, Ainitze atzetik nahiko seguru aurreko partidutan. Ege da agintzea pasatzea kostatzen zaiola, baina eutxi bai askotan eta bere lana ongiten, eta horra Ainitzek eukiko dula zer esana ez. Oso pilotari teknikoa da, oso ongi moitzen du pilota, abiadurare ematen dio, jokaldik iten badaki. Eta egun ikusi beharko da ez, asmatzen du, ez, erasoa nola moldatzen dien. Eta Lilia eta Iraide, ikusiko du, ez? Azkenen bikote bezala nik uste bikote handi osatu dezakeala, baina aurreko partidutan ikusi du, ez? Ite batzuk pilatzen dituela hor partidu Aintzen, tarten, eta horrek oita bira iriste hoi beti zaintzen do pixkoa gehixo. Hortxe lau pilotariak kantxan, aurkezpenean, epailarekin batera. Eta txalo zaparra da, Liliak ikusten da hemen gertukoa dela eta jarraitzaileak ekarri ditu gaurko honetan pilotaleku eder honetara. Aurkezpena berriz ere, Arratibel
esan du horrena. Aztetik Etxeberria. Iriarte. Eta Bueno, ikusten da jendea zeinen alde da honez. Lehen esan du nahiko pelota zale nahiko serio izaten dela hemen, baina gaur bero animo faltik ez da ikusten Lilia berak, polite aldi beren. oso politea. Azkenien ezkerparetan saliteke bere debute izango dula. Hemen iparraldean eta polite eta bestaldetik presio puxkat baita. Bai, zai aldi beren, azkenen hor barrun presio handi dago, azkenen onginei dozo erakutsi jokatzen duzun hori eta hori kudeatzea, ez da erresa izaten. Hortxe txamponak urdin erakutsi du aurpegia, beraz Ainitzek emango ez, barkatu. Gorri eman du, eskuan pelota Iraidek eta sakea. Eta partidara zera, Iraidek emango dio sakea motz-motxian, txosta erainez, ezin izan du Ainitzek. Eraman, bat eta utxekoa, Gorri. Bai, baina esan du nagatik, lehen ikusi du ezkerpareta horrekin zailtasunak zeudela ez, asko ateatzen delako eta ez delako errexea iarritzen nola atea behar duen eta aurreneko sake honetan ikusi da. Bigarren sakearen bila Iraide, sakea hau luzeago, erantzun Ainitzek, Lilia sartuko da, luze. Bin artean moztuta ekarri Ainitzek, Iraidek aukera, bi pareta, asko atea da, bai, lortu du. Bi paretaz, Iraidek, kasi txosta bezala ere dio. Bai, eta etzula espero ez, jokaldi horitea Ainitzek ez usten harrapatu duela eta oso ongindako jokaldi eta esaten ginuna ez, lehenengo mailan ez duela ikusi olakoik, baina bi pareta iteko oso pilotaleku egokie da eta Iraidek kasun askotan iten duen jokaldi da eta gaur tekin handi dateatzeko modun da. Beste sake bat, Iraidek erantzun ederki Ainitzek, Liliak pilotaka da ona, eta hor bai ezkerpaetatik bueltan, nahi baino gehixo sartu zaio Ainitzei pelota hoi. Bai, esan duna, horre jarri arte nola ateatzen den pilota hoi. Bai, atzera, hemen ezkerpaetatik asko atatzea, zabaltzea, eta hemen berriz gehixo tiatzeu atzea. Eta hortxe pixkat pilota delekua moldatu arte, zailtasunak hasiera hontan Ainitzentzako. Iraidek moztu, binartea erantzu txapa gainean ez, txapara jontzaio Ainitzei. Bai, eta hemen bi Ainitze daude, bi Ainitze mitxatzen, Etxeberria eta Arratibel abizenakin ibili beharko, bostelan hasikoa. Esan nahi nuna zen Arratibel jokun sartu beharra da hola ez, zaila da, guain arte saketik eta pilota abiaduran iniz. Azkarra izan dira, tantu azkarrak eta aukera gutxi. Baina Arratibelek aldatu ezakela hemen asko jokun dinamika. Tejada Iraidek eta atzera Arratibelek, luze, Berniagak. Iraidek aukera hor aurrean, azpitik eman da dator. Boleaz Iraidek, Arratibelek, atzera, bizi, asko tiraio baino, pika emon da Lilia, atzera Ainitzek, baztartu, eta bera Liliak. Bai, hortxe ukitzen du zaitasun gehiena ez, bere burungan konfiantza gutxiena ezker horrekin dauke. Eta burulana izaten da askotan, entrenamentutan, guain segimendu zuzen egiten diun Liliari, gurekin entrenatzen delako azkenetan, hor entrenamentutan maite daukea irakasle eta horri biltzen da ez, eta oso lan hona ikien nahi da, baina gero partidutan guainik konfiantza hori
eukitzak kostatzen nahi zaio, ez? Badaki, guain duen bezala pilota bikain ateratzen, baino askotan burulan horrek estopatzen dio, ez? Lan hobexego egitea. Hor, Ireidea junda, zabaltzea ezker horrekin, baino txapara juntzaio erasua. Bigarren tantoa urdinentzako, 2 eta 4. Eta hemen gauze bera pasailik, ez? Sakeetik takadatxoak itea, eta sakea berreskuratzen duzunen hori baleatu behar da, ez? Eta guain, bueno, 2 tanto erreskan, Arratibel eta Etxeberrientzat. Sake ona, ezkerrez. Ondo Liliak, Arratibelek. Moztu, beste Ireidek, zabaldu Arratibelek, Ireide hor da. Txapa gainean jarri du hor, bikain. Txapa gaineko dejada hoi. Bazartuz, Arratibelek. Ba, esan duna, ez? Hor kontu zibili beharko do. Ireidek, ez? Oso motzen jokatzen balin badio, Arratibel hor arriskutsu da, ez? Oso ongi moldatzen da. Eta hortik sare hortatik ateratzeko menizaio, ez? Luzexio jokatu, indarraken ibili, eta hor etekin gehiago ateako lioke, eta kontrara, ba, Arratibelei komenizaio joku mota hori. Sakea Arratibelek, sake ona da, ez du Liliak ekartzerik izan, sake luzea eta bazartutakoa. Launa. Eta oso ongi sakatzen dure bai, hainitze. Bai, beroze da ondila Mateo gaina, abiadura ondila Mateo. Oso ondo jutea sakea eta laugarrena, lautauts hasi die, baina berdinketa dugu momentu enten. Eta sakeak izango zer esana. Bole ez erantzun dio sake horri Ireidek. Eta hor hain nahitiko aukera izan du. Autu oso ona izan da boleaz sartzea sake hortara, ez? Gaina Bikain konfiantza errestatu du eta oso bai. ona zen, oso sake ona zen eta asko baztertuko zena, tanto izateko aukera asko zuzken sake horrek. Hortxe ba, saketik, sake bueltan lortu duen tanto horrekin. Beste sake bat Ireidentzako, sakea motzean eta hor ezkerpareta ikutuaz. Beste sakea, lehen aurrenekoan antzeko izan da hau, hor, pixkat, kostatzen ari zaio. Bi egin ikuste restoan, ez? Esan dunagatik, saketik minindeke, ezkerparetak askotiatzen do, eta azpitik ateatzen den sake hori zaie da. Arratibelek atzera, luze, Liliak. Bikain bazartuta datorra. Eraman, Etxeberriak, Ikpareta, Arratibelek moztu, atzera Liliak, atera du. Luze, emanda dator. Ondo Lilia. Hainitzek. Ireide sartukoa. Moztu. Arratibelek atera. Liliak, luze, arro. Indartxu. Motxian moztu, Arratibelek atera, beste aukera bat Ireidek, kantxe artean, ezkerrez hainitzeka. Botiboleaz, ekarri Arratibelek, biparetaz bai. Bai, oso nahi izan da, naiz eta horre pixka trabain edo bukaeran Ireide erdin harrapatu duen oso ongindako bipareta eta biadura horrekin etzen iritsiko, ez? Eta esan duna, ongi baliatzen bado gaur jokaldi hori etekin handiatako dio. Bigarren bipareta du, da honeko Ireidek, 7 eta 4 markagailuan. Sakea gurutzatuta, karri hainitzek, bina artea motxien, atzeratea du. Luze, Liliak, pelotaka da edera, ezkerrez, ondo hainitzek. Ireidek aukera ordea, moztu, atera Arratibelek, boleaz Ireidek.
Arratibelek. Luze honek ere pelota zaile da Liliantzako, ez da iritsi. Bai, baina horra aurrekotan igual, bueno, boleaz sartzerak ido, baina neko behartuta ez, eta hor Lilia osongi jarrita zeon erasora pasatzeko, eta gero kontrara eskun sartu ez dunen, oso pilota zaile, etorri zaio Liliari ez, eta hor pixkat hautaketa hortan asmatu beharko doz, egia da Liliak atzetik aurrea osongi jendula, eta mina hundin dezakela ez, esku bizi edauke eskuin hori eta osongi moitzen do pilota. Eta initzek, Arratibelek, esan behar da hor aurren harrapatzen den pelota, astindu iteula, eta hor... Eta sake osona dauke ez, goin ikusi den bezala. Bigarrean sakea du, bi sake dituzte bi aurrelariek. Bina sake, oain artean egin dituenak, eta 6 eta 7 gorriak aurretik. Sake horri erantzun Liliak, Arratibel ezkerra sartukoa. Eskatu Liliak eta zabalegi, arrastoan gainean. Ongindako jokaldia izan da, baino ozta zaleko arrastoan gainen joduna. Hortxe, zazpineko markagailuan eten aldea eskatu du bikote gorriak. Nik uste horre naharitzen zaiola bizkoat tentsio hori esaten duna ez. Egia da bikote hainitz eta bi hainitzen kasun. Posible dela tentsio gutxixok inaitzea, Arratibele ordezko lanetan nahi da ez. Alize bera da, berez lehen, berak jokatzen nahi da bera txapelketa, eta ordezko lanetan azkenen bera erakutsi nahiko du, baino ez presio berdina izaten ez, eta nik uste hori baliatzen nahi dela suelto xo ibiltzeko. Eta txapelketa guztintzear Etxeberrian ikuste osongi erantzuten nahi dela, ez? Egia da esan duna, dominatzea ez dela pasatzen, baina utzi askotan, pilota zailek eraman, eta beti behartzen dut bat gehiago jotzea, ez? Eta nik uste, aurrelarik erantzuten dionen, sendotasun hortan sartzen dela bikotea. Eta Lilia eta Iraiden kasun, hoxe ez, bikote bezala asko jokatu dezaken sensazioa ikuste badela, eta gaina ala ikenduen tarten, mina hundi ikenduela, baina duda geixio izaten duela bere burungan, eta hor hautxe geixio pilatzen dituela, ez? Eta horrek, besteke sartzea albidetzen du partidu, eta zazpina eta iriki partidu. Bai, hori da esan duna, laut hauts asidia bikote gorri hau. Baina berezik esango nukela igual Liliangan esaten ginuna, ez? Azkenen etxen esaten duna jokatzea, onge da, baina denai presio berezi sortzen diu eta presio horrekin jokatzea. Ondoi nahi hori, zaila da. Aparte, txapelketa baten daola, puntu garrantzitsua dela, plusoik eantzita, tentsioa naharitzen zaiola aurpegin, ez? Antzen batea, pelotaka da batzuk edara jo ditu, baina... Oxe. Suelte xio jokatzen badakila, ez? Eta hori, igual, presio hori eta gero esaten duna konfiantza puntu hori azkeren ezaunen aurren zaudenen, ez? Bat faiatzeko beldur hori, ez? Sartzen zaizo. Eta horrek justo kontrako efektu eraiten du. Eta... Iraiden lan ere izan leike, hor pixkoat atzatu, eta hor pixkoat. Oain erantzun eta atzera Etxeberriak beste berdin, Luze, Liliak, zabaldu Enitze Etxeberriak, Etxi Liliak, Arratibelek atzera, Iraide sartuko ezkerrez, Arratibelek atzera bizi. Hainitzek arro jarri du pelota hori, Liliantzako pelota eta Luze. Oso pilotaka dauna. Osona, baztarduta, osona. Behartzun ikuste olako bat ez, berak bere burungan konfiantza hartzeko ikusteko mine ikendula, gaina osongi sartzen du eskun badaki mozten. Eta behartzun olako tanto bate pixkat sartzeko partidunez, eta buru hori, buru makur xamar ikusten da. Alaxe. Eta behar zunez olako tanto bat, alare guainik
beste pare bat. Bai, altxatzeko, animoa. Hortxe ba, zortzinakoa markagailuan, Iraide sakera, sake motxa haure, ezkerrez jarri da, iritsi da, aukera motx-motxean moztu, Arratibelek ezin. Bai, ezker baretan esan duna ez, hor sartzen saiatzen dienen eta asmatzen duenen miniten duela sakea ozta-ozta eramando, uste baino gutxio eta den hortan, eta bigarren pilotaka da berriz lortu du Iraidek helburue. Aurretik dira, berriz ere Iraide eta Lilia, bederatzi eta 8, eta Iraide sakea motxa zan, baina atera du. Atzera eskatu hainitzek bazartu. Liliak ezin ikusten bildurrez sartu eman ez Bai, baina hori da ez, azkenen indar gabe sartzen dio ez, beldur horrekin, burulan horrekin, eraman ez man, eta orduan ikusten dena da ongi sartzen ezenen eskun eta gaina pilota eman da doa ez, indar pixkoat eman bartzaio, bestela, goen bestela ez, naiz eta eskun sartu, ba ez da txapa gaina iristen. Hortxe ba, Arratibelek sake ona, zailek. Bai, horre Iraidek dude indo ez, sartzekotan ikuste aukera ona zela. Sakez, beste sake bat Arratibelentzako, hirugarrena du. Baita oso sake ona dauke, hemen erraix esaten da, baina 6 erdin guruntzeon, eta arkibazte hartutako pilota zen, hori sake sona izan da. Sakatzaile ona da. Sake, bote txikila eren dio, eta Iraidek erantzun, zabaldu, Iraide hor da, bildu eta gueltan, karri hainitzek, Iraidek atzera, hor ezkerrakin, Bikai Moldova Etxeberria, Iraidek atzera, bazartu takoa haure, erantzun Etxeberriak, moztu, manda dator, Liliak luze, zartzen zio Liliai, baina ondo Moldova Zabaletik, Arratibelek moztu, ez dijoa beharra, karri Liliak, beste aukera bat Arratibelek, atzera azpitik, karri txapagainan jarri du eta hor azpitik hartu du pelota hoi. Baina behintzat gointan eramando ez, eta horrek konfiantza pixkoat emango dio, baina alare ikusten da beldurra hundikin sartzen dula ezker esku hori ez. Azkenen hor lasai sartzez gain bere buru izamar dio ez, indar pixkoat eman da pilotari ikusten da beldurra hundikin sartzen dula ezker esku hori. Eta hori entrenamendu eta konfiantza kontua da, baina hortxe dauke lan hain beharra. Hortxe ba, tantua lortuta, sake gurtzatua, eta ezin izin du sake hoi. Bai, pixka gorputzean ikuste torri zaio labukaeran, horre gorputze oso eta giratu gabe jo do. Bai, gaina etorri zaio eta hor pixkat gorputzei pixka giro gehixio inbarra zeon. Iruna sake dituzte, bi aurrelariek, eta Iraide beste baten bila. Sake gultzatu aurre gorputze hartu zaio horra aztia iteu eta aurreari. Ezin jarri zabile horrez, ezin jarriz, nola jarri. Bai, egida, aurreko baten igual ustezuna baino gutxixio, hemen gehixio, baina horrez eta asmatzen nahi eta Iraide alderantziz ez. Horren jakitun ikusten nahi dela ezkerpareta hori bilatzen. Laugarren sakea, izan du Iriartek. Sakea, txapagainen hor zabaldu intzaio, Etxeberria Bikai Moldova, Iraide atzera Arratibelek eta Liliak erantzun, Etxeberriak atzera. Oso Ernagak. Beste aukera Liliak. Toka da ona, zona, atzeraka etorri, ez da iritsi Etxeberren pelotaka da hoi, atzeka pilota oso ona oaingo eta Liliana, eta hor
atzera getorrean arren, asko tire jo. Eta indar asko kintzetorren, zin izan du. Beste tantu bat, gorri entzeko 13garrena, 13 eta 10 markagailuan. Sake ardi-ardira, erantzun Etxeberriak, ezkerra sartukoa, tejada txokoan, hortzan Arratibel eta zabaldu asko. Ernagak pildu, Etxeberriak atzera, Lilia. Luze. Etxeberriak erantzun. Moztu, jaitsi, pelota doi, Arratibelek zabaldu. Moztu, Ireidek. Karri, Arratibelek, atzera. Ondo, Etxeberriak. Zabaldu nahi eta Liliak. Hor da, Arratibel, Ireidek. Hor aukerazun. Bai, aukera honazun, baina hor txapa azpira alde indio. Eta horri bili behar du pixkoat tentuz ez, azkenen erasoan nagusi baza eta gero azkenen zuke utxeiten bazo, arnaskune hundie da arerio antzat eta batez esake ikusita hitzak songi baliatzen dula ez, eta hor lan gehiago daukela bikote gorrik. Bai, hor kontu ibili beharko gue, utxeite horietan. Gero tanto hiladatxue, egin baitiu lehen eta guaina arriskue behin saki hartuta. Bai, eta horre ondu zen ez, entrevista politu bat Ernagak Liliak intzuna, eta horre esplikatzen zuen, ongi esplikatzen zuen ez, azkenen trinketetik datozela, normalen hemen iparralden balan asko trinketen iten duelako, eta txikitatik bat trinketen ibiltzen dielako, eta hor ezkerreko eskuri oso gutxi ibiltzen dela ez, eskuinez asko jartzen die, boleaz, sarera dihoazten oike eramaten ditue, eta, berak bazekila ez, hor egualdera pausu hori inda, hor txezeukela lan haundina inbeharra, eta oso ongi azaltzen zuen ez, asko ari dela lantzen, baina hor dela hori dela hobetu beharrekoa. Arro, Etxeberriak. Lilia, pelotaka da, ederra atzera. Etxeberriak erantzun, beste aukera bat Liliak, luze, haiman da dator hau, bai, hor fronti serdian emandako pelotaka da bai bizitasun, haundilekin emateio Liliak. Hor ikusten da eskubikin brillo berezia daukela ez, eta oso ongi moitzen do pilota, abiadura hundikin ateatzen da, hor puzkerare osona dauketa horrek golpe hori oso ongi itendu, eta, ematen dionen eskubikin beste brillo bat antzematen zaio. Baditu atzien egin dakuek, eta antzematea bai. Motxien hor moztuta Ireidek, ekarri Arratibelek, zabaletik Liliak, bildu eta baztarrea, Arratibelek defentsa eratzi, beste defentsa bikaina, zabalduz Ireidek, berriz atzera. Bikain, atzeratu da bazartu Liliak, Etxeberriak, txapaina ozta, Ireidek lantzailek ekarrin du. Etxeberriak, ezkerrez. Liliak, luze, pelotaka da ederra daure. Jaitsi pelota hoi, txapaina ozta, Arratibelek ondo eta atzeratu. Behin artea, bikain Arratibelek, Ireidek, zabaletik, moztu, erantzun, Arratibelek, baztartzen zaio azkenien Liliai. Bai, uste zure baino gehiago sartu da horrez, ongi jarrita zeon. Defentsako pelota hoi, eta bikote hainitze tarrak, esango, oso ongi egiten defentsan, ez? Erasoan da bilenen bikote gorrie behintzat defentsalan bikain erakusten nahi die, guain ezkerrak ilan haundi indo Arratibelek, eta horrek bere tekine ematen do, ez? Eta egie da lehen esan duna defentsa makarrik zaie dela, baina zaie da gero arerioak faiatzen ez bado, ez? Edo utxegitoi bilatzen ez badizu, eta gorrik hortantxe ez, agindu bai, baina gero azkeneko pilotaka da hortan pixka falta, bai, defentsa eta geixo barkatzen.
Hortxe dejada hoi zabaldu ekarri Etxeberriak eta bikain tanto urdin defentsa jundan pelota hoi efektu eman diolari ustez, iniz Etxeberriak eta Lilia naizta iritsi dan nahi bezain. Eta hemen esaten dena, ados daudenen markagailun beti kendu etxalo eta giro berezi hartzen du amalauna momentuntan. Eta tentsio handie kantxan eta kantxatik kanpore ikusten da, ez? Emozioa partidan. Bolea zerantzongo jo sake horri Iraidek, Arratibelek beste aukera bat, Ejada Arroxabarra, Iraidek atzera, beste piloteka behar bat hainitzek. Erantzun Liliak. Hainitze. Liliak. Jaitsi pelota hoi, Arratibelek atzera. Hainitze, Etxeberri sartuko hor. Bai, baina, bai, usta ez, oso jokaldi ona edo, bueno, jestea etzen autu txarra, ona izango zen. Azpira alde indio, baina gaur igual ikusten nahi gana da Etxeberrian kasun, geixo askatzen nahi dela, ez? Beste partidutan igual bakarrik eramatea konformatzen zen, edo pilota ongi jartzea. Geixo luzatzen. Eta gaur geixo luzatzen nahi da, eta luzatzen duzun hortan, batzutan, ematea joaten zanen, aukera gehiago da beti, ez? Utxegi txeko, baino, egia da geixo luzatzen ikusten dela gaurkoan. Ona, asko tirada hor bai. Pelota horrek. Eta kontrara Iraide oso ongiten nahi dena da errestoa, ez? Ikusi da bieke mineiten duela saken, baina boleaz, egia esan oso pilota zaiek endu dizkio Liliari, eta hor onditeke aldea, ez? Guain ez dut uste bolea berdine daukenik edo konfiantza berdine hainitzen jarrire ez delako iten pilotoik eramatea, eta, bueno, sake oso ona zen, baina errestoare bai. Sake zaila eta du Etxeberriak eta jokuen jarraitzeu beste pelota zail bat Etxeberriak atea duna, hori zaileue ekarri haure Iraidek beste aukera bat bipar eta hirugarrena du ja asko baliatzen nahi da jokaldi hoi hor aurrien harrapatzeunen Iraide sakon. Bai, eta meritu ez, bai oso pilota zailera mando hemen Etxeberriak pasatako ia pilota ezker horrekin oso zaila zen pilota hori eramatea, eta gero bikain Iraidek bipareta oso ona. Hortxe markagailuen oantxe 3 tantuko aldetxue hartuta, Gorriak azken tantuak egin da. Sakea erdi-erdira, tira dio, ekarri Etxeberriak, hainitzek bazartu. Liliak eskatu baina Iraide sartukoa. Bileken nahi bezala ez diai. Eta azkenien hor mozutako pelota hoi. Ezin izan du ekarri. Bai, nik uste Iraide ikusita pixkoat Lilia urdurixo zeola ez, azkenen ikusten da lotuga da bilela, azkenen sueltogo ibiltzen da, pilotarik gehiago ematen dion pilotari da asko eskatzen duna, agintzen duna, eta ikusi dunen nahiko lotuta Lilia bera idela Iraide ez, gehiago sartzen, eta bueno, berak autu hori da, lagundu nahi hortan ez, eta asmatzen nahi dela esango nuke. Azken peloteka doire, bilen artea oso ondo mozuta, tanto Gorri eta lau tantuko aldea bereien alde. Eta, bueno, naiz eta markagailun lautantoko aldea egon, arrisku ere badauke ez, guaindik partidun sartzeko sake hartzen dunen hainitze Arratibelek minein dezakelako, naiz eta ongi ibili Iraide boleakin errestoan. Eta, bueno, guaindik gutxi falta da bita birako, baino iriki aldi beren. Hortxe gaurkuen jarraitzaileak kartel eta guzti torzizkio Liliai animoek. Publiko aldetik
Bai, normala ez, baina ikusten zaionik uste gaur bukatzen denen hartuko dula lasaitu ez. Bai. Ez dela bate ongi pasatzen nahi arpegieran aritzen da ibienan bai. Burumak urxamar da bile eta bai, tentsio hori kudeatu inbar da azkenen ez. Eta esaten ginuna zaie izan zitekela gaurkoan beretzat mentxe partidu hau. Ilusio bengo zion, baina bestalde bai. Badoka presio puntu hori eta aldi beren olakotatik ikasten dare ez, bere ibilbiden, ongibiden tentsio handiko partiduk jokatu beharko ditu eta beti olakoak jokatzea ongi etortzen da, hori ikasteko ez, nola kudeatu urrengo baten. Ezker paretatik atea zaio baino zail. Egin zaio Ainitze Etxeberria isake hori erantzutea, eta ezin izan du. 6. du. Bai, hortxe ez, etekinen ikuste Ainitze Arratibelek 4 dauzkeinek eta Ireidek 6 ez, eta hor mineiten nahi da gaur sakekin, batez etxosta bilatuz hor nasi dulako desente eta hor gaur etekin ona. Sake hau luzegoa da, eskubiz. Erantzun Ainitze Etxeberriak Lilia sartukoa atzera. Pilotoka da ona Etxeberrena, bazartu eta eman Liliak, Arratibelek defentsan bazartu berrize, Liliak hor bildurra hundeiakin sartzen nahi da, indar... Bai, alaxe da aurrekoare oso indar gutxikin ez, eta haure alaxe da. Baina burulana da gehiago, esan nahizote ikusi du entrenamentutan iteko gai balin baza azkenen partidutan ebai ez, baina kosta iten da, azkenen entrenamentutako lan hori partiduta eramatea, denbora behar da, konfiantza behar da, eta pixkanak hartuko dio, baina ege da burulan gehiago dela, gaie badao, baina burulan hori ez. Kantxan arditik, hogei luze, azpiazkitik Ainitze Etxeberriak, erantzun Ireidek ezkerrez. Atera Ainitze Etxeberriak, Liliak aukera luze, ez da igozatzen esku zabatuta da bin. Hau bai, pilotoka da ederra, bazartutakoa eta hor laxe, sartu beharra Ainitze pelota zail asko atatzen nahi bai da hor atzetik. Laugarrena du atzean lortuta Liliak. Eta 20. markagailuan bikote gorriarentzat, 20 eta 15. Sake Ireidek. Sake txarra dau, bai, asko tira dugu eta hor ezker. Eta igual alde txor diteke ez, azkenen saketik 7 badauzke. Eta hor restoan beti esaten duna ez, askotan eta gehienetan pasatzen dena, atzelariri uzten diula lana. Atzelarik horneko lan ere bai baduzuela ez, eta batzutan aurrelari lana dela hor airet sartzea, bai Ireidek berak duen bezala ez, bestela batzutan bagoen bezala oso sake zaiek elitzen zaizkizuelak. Hortxe bat txarle bartean Ireiden azken sakea. Sakea beste sake bat, ezker patetik ondo atera du naiz azken unean aldatu postura, eta hor Ireidek beste bipareta bat inaizula usten nik. Bai, biparetako batekin bukatu nahizun, guain artekoak ongiatea zaizkiota tanto errak lortu jo. Aukera ona zen. Aukera oso ona zen, baina gainen izan ezkeo tanto izateko, baina oso behiane hartu do, ege da azpiazpitik zijoala pilota hori eta etzela teknikoki erraixa. Bipareta hori gauzatzen. Kaldutako horrekin, 16. bikote urdinarentzat, eta Ainitze oain saka behala jatuzkio, hortan saiatuko dira, ea, zeiten duen, Liliak pelotaka da ona, bazartu intzaio, baina Ainitze horre ongi Etxeberria Ainitze bai, oso ongi da, azkenen geixo askatzen gaur gustatzen ezait, konfiantza geixiokin, eta golpeo hortan intentzio guztikin, eta ezkerparetan sartuta gaur desente dauzke, nahi eta hor mineiten nahi da. Bai, 17. urdinentzako,
Eta aldi beren irikie guainik eta gero ere tantioa beti esaten duna ez, baina garrantzitsua da amaiera arte ere seitzea, amazazpire badauzkea eta hori ba naiz da galdu tanteo onakin bukatuko due. Sakea luze, Liliak erantzun, Arratibelek. Baina utzi Liliak zabalera, Arratibelek ezin! Tantoa gorri eta garaipena eta puntua bikote gorriarentzako, Iraide Iriarte eta Lilia Ernagarentzat. Nik uste gaurkoan asko sufritu dula, azkeneko ongitorri zantzaio gaina herritarren aurren zabalen indako jokaldi horrekin bukatzea, baina gaur asko sufritu du, Garaipena bai, baina sufritu. Arpegin behidatzea ez dago, ez du bate disfrutatu. Ez du gozatu bate. Asko sufritu du, eta sufrimendu hortan batzutan irazten denene, gero balioa mamartzaio, zure uniko bene euki ez duzunen eta alare puntu lortu balin bazo, seinale urrengoan hobeki jokatuta errexago izango dela puntu hori lortzea, kontrara bi einitzetaz esan, nik uste gaur gustatu zeitela Etxeberria, euki ditu hor saketik egia da, gixo jarri ezkera mateko sakek bazila batzuk, baina aldi beren geixo askatzen ikusi diotela pilotai, eta horrek esan nahi du konfiantza geixo hartzen nahi dela, eta beste einitze Arratibelek ere aukera aukidunen ongi laundu dio. Oso, detaile txikitan eraki da partidue, eta aldi beren oso puntu garrantzitsue bikote honentzat, Lilia eta Iraidek behartzuen puntue, horro konfiantza hartzeko, eta behintzat bien arteko partidu hori behintzat irazi beraien alde geldituko da, aberaxak ere bai, eta finalerditan sartze aldea oso puntu garrantzitsu zen. Hoxe, esan deuna bezala, promozio maila honetan puntu eta partida bikote gorriak irabazi duela, Iriarte eta Ernagak, bigarren puntua lortu dute, puntu garrantzitsua, eta urdinek aldiz, beste aukera izango dute datorren astean, eta horren bila joango dira. Eta oantxe jende artean Lilia zoriontzen, ari zaizkie bat eta besteari. Pozak gaur. Gaurko partidak, emozio bukara arte izan du bi partidak ez, eta hortatik falta partidu ona ikusi jau, orokorrien kontu da hartuta, presio puntu ere bat zeukela, aurrenako partidu nahi bigarrenan asko. Eta nik esango nuk ere, ez dela pilotaleku erresa ez, esan duna hasierantik sufritu dula, batzutan alde eta bestetan kontra, baina jartzeko kostatzen den pilotaleku edela, eta nik uste bi partidu politik ikusi ditula, eta gero pozgarri edaela ez, gaur Liliak jende asko ekarri do emozioa ikusten zen horrez, gradatan, iparraldeko pilotari bat ezkerparetan ikustea hola jokatzen, ez da bere eunik hoena izan oso urduri ikusi dulako, baina aldi beren horrek esan nahi du animatzeko mengo jendeare beste partidu batzutan Lilia ikustea etortzeko, ez, behintzate jende aldetik oso erantzun ona izan do, eta nik uste jaialdi polite eskaini diutela gaur pilotarik eta horrekin gelditu harkola. Hoi da, esan bezala, pilotaleko eharra, publikoen aldetik erantzun eharra baita, eta partido ehar batzu ikusi jau, bi partidu, eta bilar beste bi partida izango dira, lehen mailako bi partidu, Durangon izango gara bilar goizean, eta bertaratu nahi duzuenak, goizuko 11:00 aurre izango gara,
eta bestela YouTubetik zuzenean bai, Bai, da ez, bihar mikrofonoak alde batea utzi beharko ditu eta galtzatxurik jaztea gokituko zaio, pogotxu aldi beren, guri gehiago gustatzen zaiulako kantxan gure maile ematen saiatzea eta esan jaialdi politie Durangotik 2 partidu hondikin. Orduan plazer baduzu berriz ez zuzenen ikusi YouTube kanaletik eta aukera baduzu Durango bertatik. Hoi da, besterik gabe, bilar arte eta ondo segi. Hoi da, bihar arte.